Erlauntza Donostiako auzoetan garatzen den proiektu bat da, jendearen bizitza gertatzen den lekuan. Gune bizi bat da, non hainbat erakunde, ekipamendu, zerbitzutako profesionalak elkartzen garen, konfidantzazko harremanak sortzeko, auzoaren begirada partekatzeko, eta auzoaren eta bertan bizi diren pertsonen erronkei erantzuna ahal izateko. Egungo erronka sozialak oso konplexuak dira, eta ikuspuntu bakar batetik erantzuna ematea oso zaila delako, gaur 3. erlategian elkartzen gara erlauntza talde guztiak, alde batetik bidea aitortzeko eta bestetik hausnarketatik ekintza kolektibora pasatzeko. Trabajar juntas implica conocernos y buscar sinergias para poder llegar más lejos. Erlauntzak guri eskaintzen digu auzoko agente eta baliabide ezberdinan ezagutza, beste alde batetikan lan multidisciplinarra eta beste batetikan begirada komunitario bat edukitzea. Bueno, pues Erlauntza me ayuda porque a través de ella se generan conexiones de proximidad con otros profesionales del barrio y con ello conoces la diversidad de las personas que conforman el barrio y también nos ayuda a generar nuevas oportunidades entre todos, ¿no? Para mejorar la calidad de las personas que viven en los barrios y replicarlas a otros lugares. Nire ustez, Erlauntzak auzoari ematen dio ezagutza, ikuspegi zabala, motivazioa eta gertutasuna. Begirada auzoan jartzeak esan nahi du auzoa eta bere ezaugarriak ezagutzea. Zeintzuk diren baliabide sozioekonomikoak eta euren arteko harremanak ondo ezagutzea. Gure espazioetatik auzora ateratzen gerenean, lehenengo eta behin perspektiba aldatzen zaigu. Ikuspegia zabaltzen zaigu eta besteen esperientziak ikusten ditugu. Eta ez gureak bakarrik. Azkenean beti gaudelako eta erakundeok asko egiten dugu hori, zilborrera begira, eta besteengandik asko ikasi dezakegu eta bestei eman ere. Lurraldeari begiratzea, auzoko eragileen arteko elkarlana eta harremanak sustatzea da. Iristen ez diren pertsonengana iristeko, ezinbestekoa da alde batetik. Plus 55ek eskaintzen duen arreta eta jarraipen lana ezagutzera eman, bestetik auzoko baliabidetara gerturatzea eta komunitatean erreferenteak diren pertsonekin lan egitea. Gure espaziotik irteten garenean, ohartzen naiz, Gros oso auzo handia dela eta oso zaila dela denengana iristea. Beraz, askok zorionez ezagutzen dute zeintzu diran gure kulturetxeko zerbitzuak, demagun librutegia, ikastaroak, baina nola iristen gara besteengana. Alegia, ezagutzen ez ditugun horiek zeintzu dira, non daude, ze kezkak dituzte, zeintzu dira beraien erronkak. Gazteentzako ekipamendu gisa, auzoko eragileekin lan egiteak suposatzen du hainbatean gazteei ezagutaraztea bertan daukatena. Ze uste dugu ezagutza horren bidez eman daitekeela zure ingurukoarekiko sentsibilizazio bat. Alegia esaten da nekez maita daiteke ezagutzen ez den hori. Orduan uste dugu benetan hasi behar dugula ezagutza horretatik, guk geuk ezagutzetik. Eta iruditzen zait Erlauntzako bileretan elkar ezagutzen nahi gehala, pixkanaka, gaina oso modu humanoan, ze aurpegia jartzen geha, denbora bat eskaintzen geha, entzuten geha, eta hor sortzen dira askotan sinergiak edo elkarlanak eta iristentzea ikustea ez zaudela bakarrik. Para mí, la acción colectiva sería compromiso, respeto y comunidad. Erronka sozial berriei aurre egiteko, eta elkarrekin lana egiteko garaian azken finean garrantzitsua da elkarrekin pentsatzen delako eta era berean erantzun eraginkorrak sortzen direlako edo egiten direlako. Gaurko jardunaldia elkarlanerako gonbidapen bat da,
begirada komunitarioa eta konpromesuak batzeko, eta elkarrekin pentsatzetik, elkarrekin egitera pasatzeko.